Pentsatu dugu ekintza berezi bat egin nahi genuela, ez? Pixka bat martxoak 8ko grebak ildo ezberdinak hartzen ditu, alde batetik kontsumoa, bestetik zaintza, laborala, ikasleak eta pentsionistak, eta gaur hori San Valentin eguna izanda, ba kontsumoaren, zaintzaren eta amore romantikoaren kontrako ekintza bat egin nahi genuen, ez? Pixka bat isladatuz emakumeek baitatzen ditugun opresio guztiak.